garaikidearen hasiera 18. mendearen amaieran izan zen. Aro modernoa amaitu eta aro garaikidera hasi zen. Aldaketa hau Frantziako iraultzaren eskutik dator. Garai honetan gizartearen banaketa horrelakoa zen. Kaixo, ni goi mailako klaseko naiz, zalduna naiz, eta zergak ordaindu behar dizkidate. Kaixo, ni erdi mailako klasikoa naiz, burgesa naiz, baina zergak ordaindu behar ditut. Kaixo, ni B mailako klasekoa naiz, etziroa naiz eta zergak ordaindu behar ditut. Astero moduan zergak jasotzera nator. Oraindik falta dira. Ez ditut gehiago. Ez badizkidazu ematen erregarengana etorri beharko zara. Ez mesedez. Egun bat utziko dizut. Kaixo, Kaixo. zer gertatzen zaizu? Zergak ordaindu behar ditut eta ez ditut gehiago. Zu lasai, beran daukat, eman dizut. Bai, mesedez. Eskerrik asko. Agur. Agur. Hurrengo egunean, Zergak eman edo bestela erregarengana joan beharko zara. Tori. Vale. Agur. Agur. 1789 urtean, baino lehenago, Frantzi iraultza hasi aurretik, herriaren haserrea monarkiarekiko aurregatzen joan da. Zergak B eta erdi mailakoek ordaintzen dituzte, eta bitartean goi mailakoek jasotzen dituzte eta ez dute zer ordaintzen. Ez daukat hiruren familiarik atzeko, ustako eskasak izan dira. Eta gainera zergak ordaindu behar ditugu, nondik aterako dugu, ez dago eskubiderik. Gure herrian ez daude eskubideak. Zergak danok ordaindu beharko genituzke guztiak berdinak gara. Eta gure agintariak aukeratu beharko genituzke botoren bitartez. Eta konstituzio bat idatzi eta onartu beharko genuke. Gure eskubideak eta bete beharrak adieraziz. Eta horrela gure eskubideak aldatu algo genituzke, egia esan, ados nago esan afarekin. Zaiatu algara. Bai, arrazoia duzue, gure eskubideak lortzeko borrokatu behar dugu eta borrokatzen badugu ondo biziko gara. Boterea ez da pertsona baten menpe egon behar. Denon eskuan egon behar da eta boteren banaketa egin behar da. Noski, gure bizitza aldatu behar dugu. Iraultza gogor bat gertatu ondoren, lortu ziren eskubideak. Onuragarriak izan ziren herriarentzat. Nazioaren subiranotasuna, herritarrek botoaren bidez bere agintariak aukeratzea, konstituzioa 1787ko herritarren eskubideak eta bete beharrak idazkera eta aginte banaketa, aginte legegilea, exekutiboa eta judiziala. Ez ezin, mesedez! Bai, Robespierre naiz eta Austriara joateko asmoa eduki duzue. Orduan, ordainduko duzue, Maria Antonieta. Ez ezin, mesedez! Bai, Luis Amasei, hilko zaitu. Ikusi duzu egunkarian, Robespierre mundu guztia guillotinatzen ari da. Bai, zerbait egin behar du. Robespierre, ez duzu uste lasaiago ibili bazarela. Nola ausartzen zara hori niri esatea? Guillotinara? Ez, mesedez! Bai. Robespierre pasatzen ari da, berdin egingo diogu, guillotinara! Bai, arrazioa daukazu. Hau txorakeri bat da. Lortu dugu! Errepublika sortu dugu! Ni Napoleon Bonaparte naiz. Frantziako enperadorea izango naiz hemendik aurrera. Frantzia imperio bat bihurtuko dut, eta nire imperia Europa osoa izango da. Napoleon enperadorea izendatu zenean, Europako konkista hasi zen. Carlos. Arratsaldeon, Napoleon, zertan hemendik? Bagia esan da, zer? Nire soldadu frantsesak Espainiatik gurutzatu ahal dute, bakarrik da Portugalera jateko. Ez daki. Mesedez, Carlos. Bale, baina ez egin ez Espainiari. Ez, no esaten duzu hori. Napoleon Espainia gurutzatu beharrean Espainia konkistatu zuen. Napoleon bere anaia Espainiako erregea izendatu zuen. Josef,
Bai, Napoleon? Nahi duzu Espainiako erregea izan? Bai. Baina nola lortu duzu? Ezin Carlos Igarrena? Bai, baina nire tropa frantsesa Espaina konkistatu du. Bale. Hau ezin da, Josep ez du balio Espainiako errega izateko. Bai, eta ez genuke ezer onartu egin behar. Herritarrek ez zuten nahi Josep Bonaparte erregea izatea. Orduan, bere kontra jarri ziren. Frantziarrak kanporatu eta boterea herriari itzultzeko Kadizen batzorde zentral bat sortzen da eta konstituzio berria eraikitzen da. Konstituzioa guztiz debekatuta dago. Hurrengoa, Mila zortziehun eta hamabitik aurrera konstituzioan hartu beharko genuke. Bai, baina Fernando ez konturatzeko, Pepa esanez adierazi egingo dugu. Botere banaketa eta konstituzioa hiru izango dira. Aginte legegilea, exekutiboa eta judiziala. Hau da, herriaren betebeharrak, eskubideak eta erregearen aginduak mugatzen duen legea da. Ni Fernando Zazpigarrena naiz eta Espainiara bueltatu naiz botere guztia nire menpe izateko. Horretarako konstituzioa debekatuko dut eta gai hori buruz norbait hitz egiten badu kartzelera joango da eta arazo larriak edukiko ditu. Baina zer egiten du honek? Gora konstituzioa! Etorri nire! Isil, behar duzue, gilotinara joan nahi edo ondorio txarrak eduki. Ikusten duzu berez gaur San Jose eguna da. Eta ez diogu Pepe dituko, baina zergatik ez diogu Pepa deitzen? Viva la Pepa! Fernando Zazpigarrena Ibanole bere alabari Elisabet Bigarrena erregetza usteko asmoz legea aldatu zuen. Elisabeli nire erregetza utziko diot eta legea kenduko dut. Ez nago ados Elisabet erregina izateaz, ni naiz legalki errege. Ez nire alabari erregetza utziko diot. Ez horize, guda bat sortuko dut eta nizango naiz errege. Gudara joan ziren, Karlistak eta Isabelinak eta Isabeldarrak irabazi zuten. Konstituzio berri bat sortuko dugu eta monarkia parlamentaria esarriko ditu. Oso ondo! Eskerrik asko. Isabel Bigarrenaren erregetzean beste konstituzio bat sortu zen, Kadizen, baina Karlisten presioaren ondorioz Espainiatik alde egin behar izan zuen. Aizu, Isabel, ez bazoaz hemendik. Gaur, txarto pasatu egingo duzu. Abisatuta zaude. Banoa, ezin dut egoera honekin. Nahiago dut beste toki batean. Pobregoa bizitzea, hemen jarraitze baino, irabazten duzue. Orain zer egingo dugu? Amadeo Saboiak hori galdetu diezaioken du. Primeran, nik jaldatu egingo diot. Aizu, Amadeo, Espainian errega bat zuk esan dezakezu? Bai, gustu handiz izango naiz Espainiako erregea. Baina denbora aurreratzean Espainar kolonizazioak gudan daude eta Kuba galdu dugu. Hau gehiagi da, abdikatzen dut. Hori, horrela hobeto. Errepublika zor dezakegu erregerik gabe. Lurrun makinaren asmakizun orokorra erabat aldatu zuen produkzioan. Artisauetatik lantegietara pasatu zen. Herrietatik hirietara joaten ziren bizitzera lantegietan lan egiteko. Nora zoaz? Hirira noa, bertan lantegi berriak eraiki dituzte eta lan eta bizitza hobeagoaren bila noa. Ondo ni ere banoa. Zer da hori? Hori lurrun makina da. Eta zertarako balio du? Honi esker lantegietan lanak azkarrago egiten dira, trenak eta beste gauza batzuk asmatu dira. Herritik etorri ziren nekazari biak denbora bat lanean eman ondoren konturatu ziren lan baldintzak ez zirela batere onak. Ziria sartu digute, uste genuen hemen hobeto egongo ginela baina.
lanpilo egiten dugu diru gutxien truke. Bai, arrazoia dekozu. Herrian oso ondo bizi ginen, eta hemen ea ez dekogu denpora ezertaneko. Aizue, gaurtik aurrera beste modu batean egingo dugu lan. Kate moduan. Pertsona bakoitza lan bat egingo du. Zuek josiko duzue eta zuek sola jarriko dituzue. Horrela asko sortu egiten dugu lan, baina lan asko egiten dugu eta diru gutxi ematen digute. Gainera zapoidak gara. Greba bat egitea proposatzen du. Ados. Baina zu da greba bat. Greba bat protesta bat da, eta zerbait eskatzen da. Gure kasuan diru gehiago eskatzen dugu, eta ordu gutxiago lan egitea ere. Hori bai, greba amaitu arte ez da lanik egingo. Orduan greba bat egingo dugu. Bai, hemendik aurrera 8 ordu egingo dugu lan eta nagusiari gehiago ordaintzeko eskatuko diogu. Bestela ez dugu lanik egingo. Bai, sindikalistak bilatu behar ditugu. Nola? Eta nire langileak ez dira lanera etorri. Bueno, berdin da. Soldatak entzen diet eta horrela ez dute piko gasturik. Gau beste ez dira etorri? Baina zer da hau? Eta nire dirua? Sartu. Kaixo, guzture lantegiko langileen sindikalistak gara eta gauza batzuk esatera gatu. Horrenik horrela zuen langileak 8 ordu egingo dute lan eta gehiago ordainduko ditu. Ez da pentsatu ere. Bazute lanik egingo. Ez joan mesedez. Ados, orain nik aurrera legeago jarriko ditu. Hemeretzigarren mendea jende ugari kulturan lan egiten zuen. Hemeretzigarren mendean margolari famatu ugari egon ziren, adibidez Goya edo Sorolla. Hemeretzigarren mendean idazle famatu asko egon ziren, adibidez Antoni Machado eta Ramon Valle Inclán. Hemeretzigarren mendean bi motatako eraikinak zeuden, neoklasikoak eta modernistak. Hemeretzigarren mendean aurrerapen zientifiko asko egon ziren, adibidez txertoak asmatu ziren, eta telegrafoa, telefono asmatu ziren, eta honekin batera higiene handiagoa sortu zen. Hemeretzigarren mendearen bukaeran aldaketa izugarriak eman dira. Bai, egia da, bizi izan duguna oso garrantzitsua izango da historian. 20. mendearen hasieran jarraituko ote dira aldaketa hauek? Noiz izango da aro garaikidean amaieran. Zer nolako aldaketak egon dira 20. mendean? Zer gertatu beharko litzateke aro honen amaiera gertatzeko? Galdera hauek 6. mailako antzerkian erantzungo dituzte.